Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz antzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz. Eskolastika Birjina Santuaren oroipena ospatzen dugun egun honetan, egizu jauna, ura eredu dugula, maitasun garbiz zerbitza zaitzagula. Zuk diguzun maitasunaren fruitu gozoak irits ditzagun, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jagoikoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Haundi da jauna guztiz goresgarri, haren onditasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan fariseuak eta Jerusalemdik etorritako lege maisu batzuk hurbildu zitzaizkion Jesusi, eta ikasletako batzuek esku kutsatuekin, hau da, eskuen garbikuntza egin gabe jaten zutela ikusi zuten. Izan ere, fariseuek eta juduek oro har ez dute jaten lehenbizi eskuak arretaz garbitu gabe, zaharren ohiturari tinko eutsiz. Azokatik etxeratzean ere ez dute jaten garbikuntza egin gabe, eta badute ohiturazko beste 11 bete behar, hala nola, edalontzi, pitxer eta suilen garbiketa. Horrela bada, fariseuek eta lege maisuek galdetu zioten Jesusi, zergatik ez dute zure ikasleek zaharren ohiturari dagokionez jokatzen, nolatan jaten dute esku kutsatuekin. Jesusek erantzun zien, itxura zadeok, halakook, edarki asko esan zuen zuetaz Isaias profetak, honako hau idatzi zuenean, herri honek ezpainez ohoratzen hau, baina urruti du bihotza. Alperrik naute gurtzen, hauen irakaspena giza agindu hutsa da. Zuek, jainkoaren agindua bazterrera utzi eta giza ohiturari eusten diozue. Eta jarraitu zuen bai, lasai asko zokoratzen duzue jainkoaren agindua, zeuen usadioak ezartzeko. Esate baterako, Moisesek esan zuen, ohoratu aita amak, eta aita nahiz ama madarikatzen duenak heriotza zigorra izango du. Zuek berriz beste hau diozue. Norbaitek aitari edo amari esaten badio, zuri eman behar nizukeena korban da, hau da, tenplurako opari. Halakoak ez du aitari edo amari ezertan lagundu beharrik. Horrela jainkoaren hitza balio gabe uzten duzue, zuen arteko usadioengatik. Eta horrelako asko egiten duzue. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak Santa Eskolastika ospatzen du. Mundu osoan ospatzen dugun santa badegu. 5. mendean jaioa, 5. eta 6. mende tarteoitan bizitutakoa,
eta San Benitoren arreba bizkia. Bizkiak ziren, San Benito eta Santa Eskolastika, eta San Benitok, esan genezake, batez ere mendebaldean monakatoari, hau da, bizitza monastikoari eman zion hasiera edo behintzat halako regulazio araudi berezi bat sortu zuen Italin, hemen Monte Cassinon, eta Santa Eskolastika bere arreba bizkia zen eta berak ere bizi monastikoa bizitu zuen. Ez dakigu gehiegi haien bizitzaz, bakarra halako bizimodu sakona eta otoitzari eta lanari dedikatutakoa, ora et labora, otoitza eta lana, eta hain zuzen ere badakigu urtero bisita bat egiten ziotera elkarrekin egoten ziren, gau bat bakarra, bi senidek, Eskolastika eta Benito, gau osoa jainkoaz mintzatzen, errezatzen elkarrekin, eta modu hortan pasten zuen egun bat, urte osoan zehar. Eta azkenekoa aiatu zenean, Santa Eskolastikak sumatzen zuen azken eguna zuela, eta eskatu zion pixkat gehiago gelditzeko Benitori. Benito nonbait kuadrikulatu xamarra zen, eta esan zion Santa ez ni banoa, ordua dut, eta Eskolastikak errezatu zuen, eta sekuleko zaparrada bota zuelarik esperatu behar izan zuen Benitok bertan, hau da, jainkoari eskatu zion, bere anaiakin pixka gehiago nahi zuela, eta jainkoak ere modu hortan lagundu egin zion Santa Eskolastikari. Hori tradizioa edo kontatzen dena, San Gregoriok kontatzen duen historioa da. Eskatzen diogu gaurkoan Santa Eskolastikari bere bitartekaritza, batez ere berak eduki zuen barne bizi sakon hortatik, hau da gure egunetan, gure bizi askozaz ere azalekoagoa da, presaka, zaratak, eta haiek bizitzuten bizi espiritual sakon hortatik guri ere pixka bat eman dezaigura. Jainko ahal guztiduna, Eskolastika santuaren egun honetan apalki eskaintzen dizugun oparia izan bedi zuretzat atsegingarri eta gure gorputzari bentzat salbagarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gandauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko al guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fedeitormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa guan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, giardu hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue
eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalizan, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarea, zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon, gure ita santu, eta hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki Katalina. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoikoan guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bidur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu ziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela, zure zurrebetza, zure agospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz. Jainko ahal guztieduna gure indarrak berritzen dituzu, sakramentu honen bidez, egizu eskolastika santuak bezala,
ikas dezagula gauza guztien gainetik, beti zure bila ibiltzen, eta mundu honetan gizon emakume berrien irudia agertzen, Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin, berinka zaitzatela jainko guzialdunak aitak, eta semeak, eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.